Kaixo eta ongi etorriak izan gure kanalera. Oraingo honetan, 2021 garren urtean ekainean, EHUko hautaprobetan agertutako ariketa bat ebatziko dugu. Eta bertan sistema bat aurkezten digute. Sistema alfa parametroaren menpe egonda. Alfa parametroa edozein zenbaki erreal izan daiteke. Lehenik eztabaida eskatzen digute eta gero alfa berdin 3 kasuan sistema ebaztea. Orduan lehenik matrizea idatziko genuke, lehen 3 zutabek sistemaren matrizea osatzen dute, eta zutabe guztiek matrizea zabaldua osatzen dute. Lehenengo 3 zutabeak hartuta, determinanteak kalkulatuko genuke, sarrusen bidez, badakizue diagonalak nola bidertu behar diren, eta batu eta gero kendu bigarren mailako diagonalak. Bigarren mailako adierazpen bat lortuko genuke alfaren menpe, eta zerorekin berdinduko genuke. Zergatik, determinante hau 0 noiz den jakin nahi dugulako. Eina kalkulatzeko, ez? Orduan, bigarren mailako ekuazioa denez, bigarren mailako ekuazioen formula erabiliko genuke, eta alfa bat eta alfa bi. Alfa berdin bat, alfa berdin bi balioak lortzen ditugu. Beraz, balioietarako, balioiek alfak hartzen ez ditunean, edozen beste balio hartzen duenean, eina maksimoa izan daiteke, ez? 3x3 determinante bat geneukanez, 3 izango da eina. Bai, sistemaren matrizearen eina eta baita matrize zabalduaren eina. Eta 3 ez ezagun kopurua denez, isa, i eta zeta, sistema bateragarri determinantua izango genuke. Beraz, alfa bat denean, faltako litzaiguke, eta alfa bi denean, ez? Zer gertatzen den sistema honekin. Alfa bat denean, matrizea idatziko genuke, matrize zabaldua, bere eina dakigu ezin duela 3 izan, eta berehala aurkitzen dugu bi bider biko determinante bat, bere balioa 0 den ezberdina delarik. Ez bi kasu honetan. Orduan honek esan nahi du eina, sistemaren matrizaren eina bi izango dela. Eta matrize zabaldua erabiltzen badugu, berarekin 3x3ko determinanteak eraikiko ditugu, azken zutabea lehenengo posizioan, bigarren posizioan eta 3. posizioan jarrita. Kasu honetan lehenengoa 0, nuloa izango litzateke, bigarrena ordea ezberdin 0 izango genuke. Beraz, matrize zabalduaren eina 3 izango da. Eta 3 biren ezberdina denez, bi matrizek eina ezberdina daukatenez, sistema batera ezina izango litzateke alfa berdin bat kasurako. Alfa berdin bi kasuan, berriz idatziko genuke alfaren lekuan 2 ordezkatuz, matrize zabaldua, eta badakigu bere eina 3 baino gutxiago dela. Berehala aurkituko dugu hemen ere, 2 bider biko determinante bat, 0 den ezberdina dena, beraz, sistemaren matrizearen eina 2 izango da. Eta matrize zabalduarekin berriz lehen azkeneko zutabea, lehen zutaberen lekuan, bigarren zutaberen lekuan eta 3. zutaberen lekuan, ordezkatuz 3 determinante egingo genituztezke, eta hemen kasu honetan zutabe bat errepikatzen denez, 3ak 0 izango lirateke. Beraz, einak ezin du 3 izan, 2 izango lirateke matrize zabalduaren eina. Bai, sistemaren matrizea eta matrize zabalduak eina 2 daukatenez, sistema bateragarri indeterminatua edukiko genuke alfa berdin 2 kasuan. Eta azkenik eskatuko
lukete alfa 3 denean ze kasuan gauden eta sistema ebaztea. Eztabaidan ikusi dugunez, alfa ezberdin bat eta alfa ezberdin bi denean sistema bateragarri determinatua izango litzateke. Alfa 3 ezberdin bat eta ezberdin bi denez, kaso hau izango litzateke. Bateragarri determinatua, beraz, soluzio bakarra, isa, i eta z bakarrak izango ditu, puntu bakarra, espazioan. Gauz erabiliko dugu matrizea ebazteko, sistema hau ebazteko, alfa 3 denean. Kaso honetan, zer egingo dugu, 3. lerroari kenduko diogu 2. lerroa eta 3. lerroan jarriko dugu. Eta 2. lerroari kenduko diogu lehenengo lerroa eta 2. lerroaren lekuan jarriko dugu. Eta kasu honetan, 2. lerroan lortzen dugu isa eta i desagertaraztea, 0, 0, eta hemendik atera dezakegu zuzenean 2z berdin bi izango dela. Beraz z bat izango da. 3. lerrotik i gehi 3z berdin 0 lortuko genuke, eta z ordezkatuz, z berdin bat, i gehi 3 berdin 0, beraz i berdin minus 3 izango litzateke. Eta lehenengo lerrotik bi i eta z hauek ordezkatuz, i eta z-aren lekuan, lortuko genuke isa minus bat dela, isolatuz. Eta hau hemen irudi tridimensional honetan ikusten dena, da zein izango litzatekeen puntua mankomuna, 3 plano bezala ulertuta 3 ekuazio hauek. Hortxe egongo litzateke, Eta planoen konfigurazio espaziala ikusiko genukenen. Hau izango litzateke ebazpena, eta gustokoa duzue harpidetu zaitezte kanal honetara, eta emaiozue mesedez gustatu zait botoiari, edo sakatu ezazue botoia. Mila esker.